bakar bat dagoenik liburuan, gai nagusi bat esateko. Novela da hontaz, novela batez ere harremanetaz da. Haiek izan dituzten harremanetaz, eta horrek suposatzen duen guztiarik. Haien arteko potere harremanak, haiek eta beraien familia, haiek eta haien menpekoenak, eta orduan, bueno, gai bat izan daiteke hori, baina badaude beste gai batzuk, adiskidetasuna da, gai nagusinetako bat, novelan, gure edonor, gure edozen edonoren auladea, oskortasuna, azkenean, ez garela ezer, gaur hemen gaudela, baina bihar ez gara egongo, edo orain hemen oso edaki gaude, baina bihar behar gara guretako batzuk, ez gara hain, ez dira hain goxo egongo, gauza guztiak gerta daitezkeen eta gertatzen zaizkigun beti ustekabean eta zauritzen gaituztenak eta